etxeko kontuak. Idazleak behar du babesa, batez ere hasieran. Konfiantza jaso nahi izaten du, kanpotik entzun bide zuzenetik doala, ez dela okertu azken bide gurutzea erabakitzean. Idazleak behar du babesa azten ari denean. Horregatik, galdetu nion iritsia altari nire lehen zutabea argitaratu nuenean prentxan. Hanen onespena jasotzeko. Argitaratu nituen hasierako lanak ziren zutabe horiek, 1998 urrun hartan. Nire hastapenak lehen zutabe hura ikaragarri landua izan zen. Idazketa ordu luzen ondorio. Albait hobekien idazteko ahaleginean. Ipuina laburrean pareko atera zitzaidan. Baina geroztik konturatu naiz, ipuinak ipuin direla eta zutabeak zutabe. Zutabeek ipuinek ez duten ezinbesteineko ezaugarria baitute. Batekotasuna. Aitaren erantzuna esen edonolakoa izan. Ez nuen haren onespenik jaso. Aitzitik kontakizun baten bitartez erantzun zidan. Mutil koskorra zelarik omen ziren herrian bi apaiz. Zermola esateko bakoitzak bazuen manera jakin bat. Bata hurbila zen, jendeak samur jasotzen zituen hark esan nahi zituen guztiak. Don Manuel. Bigarren apaizaren estiloa ostera makurra zen. Ez zitzaion ezer ulertzen. Don Jesusi buruz ari zitzaidan. Elizako hasierako hilaretan esertzen ziren aberatsentzako esaten zuen sermoia. Atzeko hileratakoak kontuan hartu gabe. Bada nik bigarren apaiz horren moduan idazten nuela esan zidan aitak. Don Jesusen moduan zirkinik egin gabe.